Kopenhagen hiriko zientzialari talde bat Euskal Herrira etorri zena. Zientzialari talde oso bat etorri zen, eta hemen dugu ordezkaria, txalo bero bat mesedez. Zientzialari talde honek Euskal Herrian oso ohikoa den fenomeno bitxi bat aztertu dute. Ikus dezagun adibide bat. Jaten da lanetan da ikastela? Jaten da lanetan da ikastela? ¿No del personal? Ah, sí, Arenel sí ya trajo el papel, creo que el lunes o sí, ya me enteré ya. Vaya chapa, ¿no? Que hay que quedar una hora a la semana, estar en el parque, hablar en euskera, practicar. Sí, que total, si estamos toda la tarde en el parque, pues así pasaremos el rato por lo menos, ¿no? Mira la Maripili. Hace ya un montón de años, ¿sabes? Que lleva en el Mintzalagun. Oye, está encantada de la vida. Que se iban a pasear a Martutene por el Bidegorri, que si al Euskaltegi a la cata de vino. Oye, pues hace de todo. Sí, pues sí, pero ¿y eso quién organiza? Sí, chica, los de AECA, ya no sabéis, Iker, el padre de Aitzol y Oian, pues ahí, en los de AECA, en la Casa de Cultura. Ahí encima, oye, no sabes este año que tiene local nuevo. Eso es... ¡Anar! ¡Anar! ¡Hachirnik! ¡Hachirnik! Zergatik hitz egiten dute helduek elkarrekin erdaraz eta euskaraz umeekin? Jaun Andreok, egoera bitxia benetan, baina ez da bakarra ez, Euskal Herri osoan askotan gertatzen den egoera. Adi, hurrengo adibidea. ¿Qué, Mónica? ¿Qué tal ayer en el Pinchocote? La verdad es que de la obra no me acuerdo, pero terminamos por el engancho o así. ¿Vosotros qué tal? Jo, pues la verdad que muy guay. Pero yo tampoco me acuerdo de mucho, ¿verdad? No, yo tampoco. Y encima hoy no puedo ni estar de pie. ¡Izan! ¡Etorri hona! Txutxo portatzeko solicite ez duzena proza. Zergatik hitz egiten dute helduek elkarrekin erdaraz eta euskaraz txakurrekin? Zergatik? Zientzialari andrea, zoritxarrez, galdera horien erantzuna oraindik ez dakigu zergatik. Hala ere, zientzialari talde oso bat ikertzen ari da, eta bitartean aurkikuntza haundi egin dute, aurkikuntza zoragarria. Aurkikuntza likuragarria. Sinestezina, Itzela. txundigarria, euskara! Aizu, emanak dizue oharra ikastolan guraso laguno beste ze horrena. Ah, bai, umeak lehenkoan ekarri zuen bai, astelenean, bai, irakurri nun. Haze txapa ez? Astian behin ordu bete, parkian, euskeraz utziteko. Hain eskatotan, atxalde guztira urtxe parkian egotelea hola fundamentuzko zozen, hori behintzat. Euskera ikasten nahi deanak du kritikatzen dugu, baina guk ez zozen barko dugu, ezta? Bera Maripili bestela, bera zen pozira behien. Zea, Mintzalagunen ja urte asko dauak izkize, astigarragan, Mintzalagun aspalditik dago, astigarraga beti aurre-aurrian bakizu gauza guztitan hola izatea. Zapozko
antolatu da. Bai, aika euskaltegikoak, bakizu hor kulturetxean, badaba Iker oian daitzonen atea. Aikakoak, gaina urte, kulturetxean eta lokal berriaren baukate, baike, erki ibiltzeia, Anar! Atxertik! Kontu duzkaiarekin! Zoragarria benetan! Txundigarria, sinestezina! Azarpatoa? Txalo bat euskura! Monika, atzatzen guzti txokotea. Egia esan da, dutasuneko horatzen, baina ikatzen dugu ginela, bai? Eta zuek zegu, era de pasa genuen. Egia esan, bai? Baina, kontekta askoatuz goatzen, Ni ere ez, eta baina, kontik ere ez dena izteon. Izan, zorri honea, Txintxo potatzen esan dizut, ez izan aproba. Hau nahi euskara! Zoragarria! Ikusi duzue, Don Andreo, zer nolako aldaketa eragiten duen euskurak batere esfortzurik egin gabe. Eta gainera, behin botea irekita, ez da ondatzen! Goizean goiz, trago bakar bat hartzean nahikoa izango duzue, mundu guztiarekin euskaraz hitz egiteko, umeekin, txakurrekin, baina baita helduekin ere. Eta hori ez da dena, ez da Jose Mari? Ez, Mari Jose, hori ez da dena. Izan ere, euskara eguneko berrenebilgarria eta birziklagarria da. Abantailak beste ikasten du. Hori oso ondo dago, Jose Mari oso ondo, baina garrantzitsuena prezioa.